barkatu, behitu. WhatsAppeatzen nabil, talde baten sartu naute, eta badakit edukazio txarrekoa dena, baina bakizue, batzuetan, telefonora joaten zaizkigu begiak nahi barik. Tira, txingudi ikastolakoek, 4. mailakoek, C taldekoek, bidale dizkidate galdera oso potoloak. Beitu. Galdetu didate WhatsApp, beraie daukaten WhatsApp talde horretan, Euskaldunak bihotzez izenekoan, galdetu didate, zer zen? Ea zer egin dezaketen Irun euskalduntzeko. Makaleko galderak egiten dizkidazue. Ez da bat ere erraza. Hau erantzutea, ederrok? Tira, badakit Irunen hainbat elkarte eta talde dabiltzala Irun euskaldundu nahian. Adibidez, Goiki Beiki elkartea eta euskaltegiak ere horretan dabiltza. Baina zuek ere egin ditzakezue gauza txikiak zuen inguru euskalduntzeko. Adibidez, zuek zareten jator kuadrilarekin, egin zuen artean beti euskaraz. Ta jendeak ikusiko duzuen nola euskaraz egiten dizueten. Bai, eta gainean jatorrak izan da, denek nahiko dute zuekin euskaraz egin. Gauza txikietatik hasi behar dugu. Hori, egunerokotasunean euskara sartzen eta horrela ikusiko duzue. Zenba jente hurbilduko zaizuen euskaraz eginez. Egin kasu niri. Lagunok eta nirez arma sekretua aterako dizuet. Laguntasun pixka emateko, bai, beitu. Gutxitan erabiltzen dudana oso indartsua delako. Irati Oianeko lauburua. Baina zuekin merezi duzuelako erabiliko dut. Iratiko lauburu. Kuadrilla jatorra hau, lagundu behar dugu. Igarri duzue indarra? Bai. Esango didazue. Honen ostean, esango didazue. Eta lagunok, Joseba irakaslearen irakaspenek lagun diezazuetela. Eta ez ahaztu, euskararik onena hitz egiten dena. Agur.